Vale. Hau da, kafe antzokian maketa lehiaketa irabazi genduna. Ez, ez da hori, ez da lehenengokoa. No, horretzen dudan, kafe antzokia beterik, ez da? Eta ba, guk hor ikusi genduen kontzertu pilo bat ba, behetik, eta gu egon ginen dertze, ba, goian, goiko partean, holtza gainean. Eta jo, super urduri, baina super pozik, eta... Ba, dana petauta, segulako jendea super pozik egin dago kontzertuakin, eta bai, hau emozioa. Eta ze, ba, da, kafe antzokia gure leku maitagarriena, hau ze da, ba, sekulako oroitzapena edo oroigarri bat. Bolazo, ba, lagunekin, sarrerak agortuta, bai, uste dut bi astelenago bukatu zirala sarrerak eta ba beste kontzertazo bat, oso ezberdina, askoz ere ziurtasun handiagoarekin. Bale, hau da, Ainhoa Moyu agertzen da, eta bueno, ba, neguaien data 2010, bueno, bideoklip hau 2011an grabatu gendun. Bera, eman zigun DVD-a, bera grabatutakoa bere etxean. Bera, kormutuen hizkuntza egiten, eta geratu ginen flipauta, ze zen super unkigarria. Oso humila, oso simplea, oso erresa dana, baina zeozer transmititzen zuena, bera nola egiten zuen, eta oso polita. Eta pentsatu genen, jode, ba, hori bideokliperako geratuko litzateke perfektua. Bideo ni esker bilakatu zen birala moduan edo, ez? Hasi zen jendea hor pasatzen eta jo heldu da leku pilo batetara. Ta hau ze, ba, hamentxe, Aiora eta Biok gure etxean. Ze izan zen justo sartu ziguten etxean eta hurrengo egunean akustikoa hori egin gendun. Oso polita izan zen, egia zen oso polita izan zen, esperientzia oso txuloa. Bai. Izan zen, bai, sekulako ez zitua. Bikoiztu genuen justo Instagramen jarraitzaileak eta ostras, eta handik aurrera ba, ikusi genuen be, ba, beste modu bat jendeekin ba, justo egoteko edo kontaktuar egiteko. Fernandaren, uste dut, koronavirusaren ondorengo lehenengo kontzertuaren eman zenutela Victoria Eugenian edo? Ba, bai, ekainean egin genuen Victoria Eugenian, lehenengo kontzertua, jesarrita, eta jende guztia maskarillakin. Hasiera baten, kontzertu oso gogorra izan zen, ez? Baina emozio batekin exageraua. Oso, mundu guztiak sentitu du berdina, ze berdina bizi izan dugu. Ez? Etxean egon gara, ez duzu empatiarik izan behar, ze danak bizi izan dugu berdina. Orduan egon zen sekulako ambiente kuriosoa eta emozionantea. Nik uste dut, lehenengoko bosta bestiak eta ba, negar baten kantatu nituen. Izan zen, como... Eta bale, bueno, hau da, bai, hau da, azkenengokoa da. Hau suposatzen dut dela, minbizia nuela esan nuen momentuan atara genuen argazkia. Eta hori, eta publiko egin genuen, da bueno, ba, sorte handiarekin esan behar dut, pasatu dela. Osea, super ba, sorte gigantea izan dut, azkenean uteroan barruan neukan minbizia, eta operatu zidaten danak kendu, eta ez dut ez radiorik egin, ez kimiorik egin, ez ezer, orduan izan da pizka bat, ba, errekuperatu, eta gero ba hori burua pizka bat zaindu, ze sekulako hostia potentea da eta gauza asko aldatu dira nire bizitzan, ez? Baina bueno, ba aurrera jarraitu dugu eta orain hemen gaude, ez? 25 urteak ospatzeko eta gure kontzertu buelta kontzertu potente bat egiteko ateetan, ez? Apirilan 9ko Bilboko Santanako kontzertu horren ateetan, ez? Orduan ba bueno, ba beste bizitzan pasatu bedan beste pausu bat. Bost foto jarri izkizute zein da seigarrena, zein da nahi zenuken seigarren fotoa taldea dintzen? Ba, adibidez, Santanako argazki potentea atzetik ere, kontzertua bukatzen denean, jendea super emozionauta, jendea handik irtetzea ba, ikusi duenari buruz hitz egiten, ez? Eta emozio horrekin. Hori izango zen argazkirik politena momentu honetan, eta gero ba ez egotea bakarrik seigarren bat, egotea ba,
behar diren guztiak ba gustora gaudelako eta aurrera jarraitu nahi dugulako.